Onda iruditu ziren, halako liburuzka bat egitea. Eta animatu ginen Sukaldeko ekipoarekin baietz ezatea. Orduan, interesgarria izan du da kaskazurintzako, beti izan dut halako lina bat barazki jaldeentzako sukaldea egitea. Eta beti dago egunero daude barazki jaldeentzako platerak, Eta atzo gauean bertan ere, egon duzian 4 edo 5, mundu hori kuidatzen dugu jendea. Liburua polita atera da, eta intentzioa da, jendeak gero eta gehiago barazki munduan posible da gorputza hobeto gozten du, zelula kanbia zigalak eta txuletak. Hori ere bai, egin behar dira, baina barazki jaleekin oso ondo bizi daike. Pizka bat aldatzen hasi behar dugu gure mundua. Ez dakit zer gehiago esan. Interesgarria eta, igual beste bat egingo dugu. Igual beste bat txuletak egingo dugu. Baina, segituko dugu barazki jaldeentzako. Egin duen alako intentzio bat, komedore hau bihurtzea barazki jaldeentzako. Baina ez genuen segitu gehiago sukaldea txikia gelditzen zalako. Eta ezin genuen handitu. Orduan, pentsatu nuen eguneko menuetan platea gehiago jartzea dekakin eta integrala. Eta hola, egiten dut jende guztientzako eskaintza berezia.